Kaixo, Mikel naz, Zornotzarro naz, eta Kreanetin ator. Nola hasi zinen Kreanen eta zer gogoratzen duzu hasierako garaiaretaz? Ni unibertsitatean egon nintzen TFM-ko azkenengo lana egiten, eta irakasle bat etorri zen, nigana, esaten, basauela enpresa bat, arrasaten, ingeniaritzako enpresa bat, behar zuela pertsona bat praktikak egiteko. Eta, momentu horretan enaban pentsau, baietz esan naben, eta, hortik bi astera, ja lanean hasi nintzen, gogoratzen dut nire denengo eguna egon nintzela kotxian, urduri, nire denengo lan profesionala, eta, bertara heldu nintzenean, Esaustin itzagoteko gela baten, etorri zen nire arduraduna, eta, harin hartu osten oso ondo, kafe bat hartzeko Esausten, azaldu osten zelakoa zen enpresa guztia, zelako langilea zen, non egin barroen lan, eta, sartu nintzen directamente kalkuloko departamentuan, egiturazko departamentuen. Eta horra hasi nintzen lehenengo aldiz ikusten benetako lana zer zen eta zertarako balio zauen. Ja, ohituta nagoen unibertsitatean kalkuluak egitera, baina inoiz ez nagoen egin kalkulu bat gero errealitatea pasatzeko. Orduan, hori izan zen gehien harritu ninduen zeo zer, benetako lana zela eta benetan kalkuluak gero errealitatea eraman bar zirela. Orduan, horrek ere urduritasun bat sortze osten, baina guztien laguntzarekin apurke ikasten joan nintzen, gauza zailagoak egiten hasi nintzen, eta hori da gogoratzen duan apur bat nire lehenengo egunetaz. 10 urte daramatzazu Kreanen, Mikel, nolako izan da ibilbide hori eta zer hazkunde aukera izan dituzu enpresa barruan? Nire ibilbidea izan da oso luzea eta oso aldakorra, ez? Hemen, departamentu pilo bat daukaguz, dekoguz ofizina ezberdinak, eta, adibidez ni hasi nintzen Bilboko ofizinan, Zamudioko ofizinan, eta, bertan hasi nintzen egiturazko departamentuan lan ezberdinak egiten. Hortik urte batera, Txinara joan nintzen, proiektu bat eramaten. Txinatik bueltan, arrasatera etorri nintzen, eta gero beste ekipo ezberdin batekin lanean hasi nintzen, proiektu totalmente ezberdinak egiten, konstruktora bat ere badaukagu eta konstruktora horretan ere sartuta egon naiz pare bat urte, parke fotovoltaikoak egiten dugu eta bertan egon naiz Azpeitiko parke bat egiten. Orduan, proiektu ezberdinak egiten dugu, eta nik suerte eukin jot, proiektu ezberdinetan sartuta egon naizela, eta lan ezberdinak egiten, alde batean egiturazko kalkuluak egiten, beste batean obran egoten, gero proiektuak idazten, kalkulatzen, lan ezberdinak egiten. Eta nire hazkundea bertan oso aberasgarria izan da, nik gauza asko ikasi doaz, gauza ezberdin asko, eta ez naiz bakarrik gauza baten zentrau, beste gauza ezberdinak egin doaz, eta niretzako profesionalki oso aberasgarria izan da. Eta amaitzeko, zer da gehien baloratzen duzuna zure lanean? Den esan doan moduan, egia da, asko baloratzen doa da, proiektu ezberdinak egiten dugu zela, eta egunero gauza ezberdinak ikasten dugu zela, ez? Baina niretzako igual garrantzitsuena da hemen dagoen lan giroa. Hemengo jendea beti dau prest laguntzeko, kriston ambientea dau, beti kafiak eta hartzen dugu gure eraikineko goiko partean, eta niretzako hori da gehien baloratzen doana. Oso giro ona dau, eta lan egiteko gogoa egiteko zuz beti etortzeko, eta hori zaila da esatea, baina hemen hori gertatzen da, eta ni oso pozik nago.